Plantilla erdia, eventuala da! Hemen plantilla erdia, eventuala da! Bueno, gaur hemen bildu gara, gaur Funtzio Publikoko Kontseiluko bilera ospatzen da. Kontseilu honetara kidego eta eskale legea ekarri dute, baina guk badakigu zein den gobernu honek gaur benetan plantatuko duen plana. Eta badakigu LAB sindikatuak horrela eskatu zuelako, ez? Jakin nahi genuen zer zen gaurko plana. Eta batez ere, jakin nahi dugu zein den administrazio publikoetan dagoen arazo larria, behin-behinekotasunarekin daukagun arazo larria, behin-behinekotasuna zerbitzu publikoetan prekarizazioa da. Prekarizazio hau edo behin-behinekotasun tasa altu hau ez da kasualidadez eman. Behin-behinekotasuna da gobernu honek daukan politikaren ondorio bat, ez? Langileak erabili dituztelako, eta horrek eraman gaitu prekarizazio prozesu batera. Prekarizazio ez bakarrik lanpostuetan, baizik eta zerbitzuan ere bai. Herritarrok ere bizi izan dugu prekarizazio hau, ez? Egonkortasun eza horrek eragina daukalako eremu guztietan. LABek argi dauka eta horretarako aldarrikatu izan du azkenengo urte hauetan lege propio bat, Madriletik etortzen diren inposaketei aurre egiteko lege propio bat behar genuen konsolidazio prozesu hauek arautuak izateko, eta gaur ekarriko dutena izango da bi xedapen gehigarria, enplegu publikoaren legearen anteproiektutik ateratako bi xedapen gehigarria txertatuko dituzte gaur lege honetan, eta LAB sindikatu abstenituko da, eta boto partikularra emango dugu. Zergaitik, honek bide bat zabaltzen duelako konsolidazio prozesuak egin ahal izateko. Egia da, ez dela gure konsolidazio prozesuak egiteko eredua, ez da guk eskatzen dugun legea, baina orain gobernuari eskatzen dioguna da, eremuz eremu, behar den lanketa egin dezatela, eta behar den lanketa hori da lanpostuen identifikazioa, lanpostuak ondo zehaztea, eta negoziazio prozesu bat martxan jartzea eremuz eremu benetan behar diren beharrei aurre egiteko. Eta horregongo gara.